Alaxe, eta Gasteizko poesia jaialdia aipatu dizuegu, bera izango delako, bere zuzendari izango delako aurtengo pregoilaria, baina esango duzue, eta zer gehiago, bai, noski baietz, jai herrikoiek ere bere tokia izango dutelako, eta urte luzez egindako ibilbidearen emaitza izango da beste behin ere, entxosnatu mugimenduari esker Gasteizko txosnek izugarrizko eskaintza dakartelako, eta tira, kartel zerrenda amaigabea da, bertan aurkituko dituzue, euskar sortzaileak, artistak, musikariak eta ez Euskal Herritik etorritakoak bakarrik, beraz, aizue, ez galdu eta sartu egitara hori ikusteko aukera baduzue, akaso hasiko zaretelako udako egitaragoaren baitan Gasteizko txosnak aintzat hartzen ere. Eta halaxe, bukaera aldera heldu gara eta halako zerrenda luze horretan hautaketa bat egiten hastekotan esan dugu, ezoiko zerbaiten bila joango gara eta emakume abeslaria duen talde bat duzue, hain zuzen ere ekarriko dizueguna de Capaces. Kataluniatik datoz eta 25 urte holtza gainean, ez da ez donolako marka, Euskal Herrian aski ezagunak dira, baina Gasteizen udaran ere aurkituko ditugunak izango dira, beraz, Martillo Capacesek buru duen taldea, zeuekin gaurkoz bagoazelako, baina izue, bihar ere hor nahi zaituztegu badakizue, zuek gabe gu ere ez garelako ezer gabon pasaia arte. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Errepidei begira, behi 17-23 errepidean, Arrigorriagako Abusu auzoan, errei bakar bat mantenduko da semaforoekin araututako ordezko pasabidearekin, ekainaren 7 arte, goizeko 8 arratsaldeko 7 arte eta behi 617 errepidean, Leioan errei guztiak moztuko dira, 2 Getxorako noranzkoan eta 2 Bilborako noranzkoan gaur gauean eta bihar goizeko 11 goizeko 6 arte. Gainera, behi 32-15 errepidean, Busturia eta Muru eta artean, Bermeoko noranzkoko erreiak moztuta jarraituko du, semaforoek araututako txandakako pasabidearekin ekainaren 9 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Lehen sektoreko profesionalek traktorekin egindako protesten amaierak Gipuzkoako ipar-ekialdeko errepide nagusiak kolapsatu zituen atzo. Marisol Garmendia Gobernu Espainola Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkariak Gipuzkoako errepideetan asteartean mugatik gertu izandako kaosaren atzean
Lakuako segurtasun sailaren aurreikuspen falta dagoela esan du eta protokoloak berrikusteko eskatu dio. Bestalde, sortutako autoilara luzeak gorabehera, trafiko kudeaketaren irakurketa positiboa egin du Rodrigo Gartzia, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuordeak Euskadi Irratian. Balorazioa positiboa da, azkenean bai batak eta bai besteak pasaera eredugarria izan dabe, istilurik ez da egon. Azaroaren 30-ko greba feminista orokorraren errepide mozketa egiteagatik deklaratu behar izan dute Zumaiako mugimendu feministako bikidek baita mobilizazioen berri eman zuen 3. lagun batek ere. Hainbat pertsonak elkarretaratzea egin dute Azpeitiko auzitegien aurrean babesa adierazteko. Euskal Autonomia Erkidegoko ikasleek erekin diete unibertsitatera sartzeko probei Nafarroakoei lekukoa hartuta. Guztira, Hego Euskal Herriko 17.469 ikasleek egingo dituzte frogak. Atzotik biharrera izango dituzte probak Nafarroan eta gaurtik ostiralera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gutxieneko zerbitzua eskaini behar duten Bilbobuseko eta 18 autobusetatik 24 geldirik daude sabotajeengatik. Biobide enpresa emakidadunak asteazken honetan salatu duenez, zerbitzu hori kudeatzen duen enpresaren arabera, autobusak errepidera atera bezain pronto saboteatzen dituzte eta ondorioz berriro gorde behar dituzte instalazioetan. Gorpilak ziztatzeaz gain, pintura eta esnea bezalako produktuak jaurtitzen dituzte ibilgailuen korridoreetan. Ondorioz, kaltetutako autobusak ordeztu behar dira gutxieneko zerbitzuan atzerapena sortu. Gutxienez, 75 hildako daude Gazan, Israelek azken orduetan egindako erasoen ondorioz. Eguneko operazio selektiboak hasi dituela baieztatu du Israelek, aireko erasoekin batera, Israelgo mugatik kilometro batzuetara dagoen azpiegitura terrorista desegiteko bai lurrazaldean, bai lurrazpian. Gabon deizuela guztio, iazko azaroaren 30ean milaka euskal herritarrek kaleak hartu zituzten greba feminista orokorrean, zaintza sistema publiko eta komunitarioa aldarrikatzea izan zen helburu nagusia. Grebaren harira 3 feministak Azpeitiko epaitegian deklaratu behar izan dute gaur goizean, haiei babesa adierazteko elkarretaratzea egin dute dozenaka lagunek epaitegiko atarian. Gotzone Sagardu Eusko Jaurlaritzako jarduneko osasun sailburuak baieztatu du bere sailak ez duela parte hartuko Espainiako osasun ministro Monika Gartziak asteazken honetan deitutako osasun sistema nazionaleko lurralde arteko kontseiluaren ezohiko bileran. Bileraren helburua autonomia erkidegoekin batera udako planak errepasatzea da, baita udan mediku faltari irtenbideak aurkitzeko modua ere. Sagarduik azaldu duenez, behin baino gehiagotan eskatu diote osasun ministerioari neurri zehatzak arditzala eta gainera bere esku daude une honetan dugun profesionalen eskasia errazteko. Hala ere, horren aurrean erantzun bat bera ere ez da egon eta adierazi du berandu dela udako premiak aztertzeko eta Osakidetzak dagoeneko egin duela dagokion plangintza.
Hezkuntzan Eskola Autonomia Erkidegoko ikasleek ere ekin diete unibertsitatera sartzeko probei Nafarroako lekuko hartuta. Ingurune digitalean adingabeak babesteko legearen aurre proiektua onartu du Espainiako ministroen kontseiluak. Besteak beste 14 urtetik 16ra igo nahi dute sare sozialetan datu pertsonalak tratatzeko baimena emateko adina. El objetivo de la ley es garantizar los derechos de los menores en el ámbito digital, garantizar especialmente su derecho a la intimidad, al honor, a la integridad y hacerlo con, por supuesto, todas las garantías y protegiendo los datos personales. Europar Parlamentuko hauteskunde kanpainari dagokionez, memoria demokratikoa, justizia soziala, aukera berdintasuna eta zuzenbidezko estatua bultzatuz, edozein motatako totalitarismoari aurre egiteko konpromisoa adierazi du EAJko Europako hauteskundeetarako hautagaiak Oiane Agirregoitiak gaurko kanpaina ekitaldi nagusian. Hemen da Eusko Alderdi Jeltzalea, demokraziaren alde, askatasunaren alde eta giza eskubideen defentsan. Beti egon den lekuan. Fasismoari aurre egiteko prest. Duela, 88 urte, Agirre lehendakariak hemen bertan zine egin zuen bere agindua ondo betetzea Eusko Gudariak intzortzan, Elgeta eta Elorrio artean. Demokrazia eta eskubideak defendatzen ari ziren bitartean. Sortuk Lawfare estrategia batekin lotu du ongi etorrien auzia. Aierter Larrarte abokatuak eta Oiana San Vicente eta Aimar Altuna auzipetu eta Sorturen zuzendaritzako kideek adierazi dutenez, zentzugabea da gaur auzia irekita izatea. Ez dago deliturik. Eta ez dago deliturik hasteko bai Entzutegi Nazionalak, baita Auzitegorenak eta baita Estrasburgoko Giza Eskubideen Europara Auzitegiak epai ezberdinen bitartez ezarri dituzten mugen artean dihardun dutelako 6 ikertuak. Areta gehiago, jurisprudentziak delitu hauek ezabatzera bideratzen ditu tribunalak. Zertara dator orain, delitua izanez eta gainera gaindituta dagoen auzi honen judizializazioa aurrera eramatea, justiziaren erabilpen politikoaren Lawfarearen adibide berri bat da, helburu politikoak dituena. Euskal Herrian bakea eta elkarbizitzan aurrera egiteko alde anitzak egiten ari diren ahalegina ukatzea. Iraganaren logiketan hiltzatuta jarrai dezagun.
Gaizalatuz, Ramiro González Arabako aldun nagusiak iragarri du Solaria enpresaren proiektuetako batzuek bide oso zaila dutela aurretik, eta seguruenik ez direla aurrera eramango. Diputatuak azaldu duenez, proiektuak orain dauden bezala planteatuta behintzat ez dira bideragarriak ingurumenean eta hirigintzan duten eraginagatik. Solaria enpresak aurrera eraman nahi dituen proiektuek Arabako lurraldean eragingo duten kaltearekiko kezka adierazi du Euskal Herria Bilduk Arabako batzar nagusietan. Solariak balio estrategiko handiko lurrak erabiliko dituela eta energia kanpora eramango duela salatu du EH Bilduk. Naiz eta energia berriztagarrien aldeko pausuak eman behar direla azpimarratu duten, taldeak adierazi duenez, instituzioek behar bezala proiektuak ez aztertzeak, mai gainean lurraldea kaltetzen duten proiektu zentzugabeak izatea eragindu. Edonork ikusi dezake horrelako proiektuak ez dutela laguntzen energia sortzen den puntua eta energia hori kontsumitzen den tokia ahalik eta gertuen egon daitezen eta de hecho guztiz kontrakoa bilatzen du. Eta honek zer suposatzen du? Suposatzen duela gure lurraldearentzako kriston afekzioa eta efizientzia energetiko galera handia. Arabako aldun nagusiak energia berriztagarrien ekoizpena biodibertsitatearekin, industriarekin eta nekazeritza eta abeltzaintzarekin bateragarria izatea beharrezkoa dela adierazi du. Solariak aurkeztutako hainbat proiektu gaur egun planteatuta dauden bezala ez direla onartuak izango aurreratu du Ramiro González aldun nagusiak. La Diputación Foral de Álava trabajará para y por la sostenibilidad del territorio y su población. Ya le adelanto que alguno de los proyectos por los que usted me interpela esta mañana tiene un camino muy difícil por delante y probablemente no prosperarán, al menos si se mantienen tal y como han sido planteados. No quiero adelantarme a los informes y a la tramitación de los procedimientos, pero sí señalar que del conocimiento de los proyectos sacamos ya desde este momento esa conclusión. Gauza korrela, aurkeztuta dauden energia trantsiziorako proiektuetako bat ere ez dagoela produkzio fasean gogorazi du aldun nagusiak. Ingurumenaren munduko eguna dugu gaurkoa eta Donostian izan dugu Dane Arbeo lankidea. Entzun. Ingurumenaren eta ozeanoen astea dela eta Gipuzkoako Aldundiko jasangarritasun departamentuak eta Materrek karpa bat jarri dute Donostiako Okendo plaza honetan hemen atzan ikus dezakezuen bezala. Herritarrak planetaren osasunaz sentsibilizatzeko helburuarekin hezkuntza eta partaidetza jardueren bidez erakusketa bat eta hitzaldi batzuk antolatu dituzte airea, klima, ura, lurra, bizitza eta ozeanoak bezalako gaiei buruz hitz egingo dutenak. Bestalde asteburuan Irungo Fikoan ere egingo den bioterran jarduera ezberdinak antolatu dituzte, hitzaldiak, tailerrak, jolasak eta gehiago, beraz ingurumenaren aldeko mundu eguna probestuz, badira kontzientziatzeko nahiko jarduera. 11 telebistatik Donostiako Okendo plazan jarri duten karpara etorri gara, goizan zehar zinbat aurtalde ikusi ditugu ingurumenaren aldeko zein konpromiso hartzen dituzten hausnartu dute. Ingurumenaren eta ozeanoen astea dela eta jarduera ezberdinak antolatu dituzte Donostian eta Irunen, Gipuzkoako Foru Aldundiko jasangarritasun departamentuak eta Materrek elkarlanean. Proiektu honen helburua da gure planetaren osasuna hurbiltzea jende aurrekoari eta horretarako hainbat ekimen prestatu ditugu. Horretarako Donostian karpa bat jarri dute Okendo plazan, hezkuntza eta partaidetza jarduera gauzatzeko. Ostiraletik igandera bitarte berriz Irunen Fikoan egingo den bioterran ere jolasak, tailerrak eta beste zenbait ekintza egingo dira, baita Materrontzi museoan ere. Toki horietatik pasako dira adituak zein belaunaldi berriak, klimaren alde egin beharreko ekintza hausnartzeko, baina herritar orori irekita daude ateak. Osasun hau, neurtuko dugu gure planetaren mugen justu eta seguruen baliabidez. Klima, ura, airea, lurra nola dagoen jakin bai zientzia, bai justizia soziala eta bai komunikazioaren perspektibak landuz. Horretarako gizartearen parte hartze eta konpromisoak hartzea ezinbestekoa dela azpimarratu du Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako jasangarritasun diputatuak. Eguneroko ohiturak aldatu behar ditugu. Guk sortu dugu klima aldaketa, guk sortu dugu, eta hori gure ohiturak aldatu behar ditugu. Bai gure ohiturak, eguneroko ohiturak, baita ere nola egiten dugu gure industrian, gure ekonomia, gure eguneroko kontsumoa, ze energia erabiltzen dugun, hori dira galderak eta erantzuna jarri behar ditugu, baina bakoitzak eman behar dio erantzuna bere egitasmoari. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko ordua iritsi da, denbora agortu baino lehen. Ekintzari txikiena ere aurrera pausoa baita.
Horra horri ingurumenaren mundu egunarekin bat eginez, IOBek hondakin bilketa handia antolatu Bizkaian eta Gipuzkoan dauden ingurumen zentroen ekoetxea sareko 4 zentroetan. Urdaibain, Meatzaldean, Txingudin eta Azpeitian. Larunbat goizan ekingo diote ingurua garbitzari. IOBek hondakin bilketa handia egingo du ekoetxea sareko espazio naturaletan ingurumenaren munduko egunarekin bat egiteko. Udane, konta eguzu gehiago. IOBek Jaurlaritzaren ingurumen jarduketarako sozietate publikoak ere bat egin du ingurumenaren mundu egunerekin eta hondakin bilketa handia antolatu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ingurumen zentroen ekoetxea sareko 4 zentroetan. Horiek dira ekoetxea Urdaibai, ekoetxea Meatzaldea, ekoetxea Txingudi eta ekoetxea Azpeitia. Garbik eta ekintza hau larunbat honetan egingo da ekainaren 8an eta kontuan izan behar da ingurune naturaletan utzitako hondakinek substantzia toxikoak askatzen dituztela lurzorua, ura eta airea kutsatu dezaketenak eta izaki bizidun guztiengan eragina izan dezaketenak. Hondakin horiek paisaiak degradatzen eta zenbait inguru berdingaberen edertasun naturala kaltetzen dituzte, betirako kutsatzen baitituzte ingurunaren osasunari eta pertsonen osasunari kalte eginda. Zigarro punta huts batek adibidez 2 urte behar ditu deskonponsatzeko eta plastiko batek 100 urte baino gehiago. Hori ara, ahalik eta zabor gehien biltzen ahaleginduko dira larunbat honetan. Hondakinez gabiltzala Zubetako erraustegian izan zen duela gutxi, Udane Arbeo lankidea, ezagutu dezagun erraustegia. Zubetako erraustegi honetara egunero Gipuzkoako 300 tona hondakin heltzen dira 80 kamioietan, zenbait prozesuren ostean hainbat erabilera ematen dizkiote hondakin horiei eta Oian Sagastu ingeniariak azaldu digu nola tratatzen dituzten. Hemen gaude, kasu honetan CMG batean, Gipuzkoako ingurumen gunean, lehenengo fasean, hemen jasotzen dugu bakarrik errefusia, Gipuzko osoko errefus guztia. Hona etortzen da gauero, 70 bat kamioi iristen dira, hori inguruko mankomunitateko bilketakoak, hiri hondakin edo etxetako errefusak esango dugu. Gainera, egunean zehar ere bai, gure transferentzi estaziotatik, gure kamioi propioak etortzen dira, urrunen dauden mankomunitatik ekartzen dugun errefusa. Eta, baita ere, garbigunetako erretxazoak, edo voluminozoen erretxazoak, edo bide garbiketakoak ere bai egunez etortzen dira. Gehiena, 80 hiri hondakina da, etxetakoa, eta hori pretratamendu batera pasatzen da. Retratamendu horretan zenbait etxetan ondo sailkatu ez dena eta oraindik birziklagarria dena berreskuratzen saiatzen dira, eta birziklatzera bidaltzen dute ostean. Plantara iristen den hondakinetik 95 errefusa da, eta gainontzeko 5 edo 6 bereiztea lortzen dute. Material horiek paketatu eta tratamendu instalazio egokietara bidaltzen dituzte. Plastikoak adibidez, ontziak bereizteko legazpiko plantara. Honela birziklapen tasa hobetza lortzen dute, Gipuzkoako tasa 60 izateraino. Oraindik ere saiatzen gea 5-6 hori reskatatzen eta birziklatzera bidaltzen. Eta ondoren, gainontzeko 85, 84, guretzat da gure erregaia edo konbustiblea esaten dioguna, hau da prestatzen dugu, errekuntza ahalik eta efektiboena izaten, erraustegian, eta hortarako biolehortze bat egiten zaio, prozesu natural bat, azken finean materia organikoaren fermentazioa eraginez eta airea insuflatuz modu egoki batean, azken finean konpostatze erraldoi bat izango balitz bezala, materia degradatzearekin batera prozesu exodermikoa denez, beroa sortzen du, bero horrek evaporazio bat generatzen du eta orduan botere kalorifikoa igotzen zaio guretzat erregaia den errefusio horri, ezta? Eta hori valorizazio plantan erabiltzen da erregai bezala, erregai bakarra, errefusia bera. Errefusia tratatzeko instalazio honek eskatzen diren arauak betetzen baditu ere kutsadura iturri da, eta herritar batzuk kezkatuta daude, Arkaitzerrekan airean eta inguruko lurretan agertu izan den kutsadura medio. Nik hori ez dut ikusten, ez dakit zer erantzun herritarren kezka, azkenean norbera errespetagarria ze kezkak dituen eta jendeak zer pentsatu dezaken dena errespetagarria da, baina ez dakit, hemen behintzat ez dugu ikusten inolako kutsadurari sortzen denik, eta gero emisioen kontuetan ere ikusi da zer parametro ditugun,
ze teknologia jarrita dagoen, ze garantiak esango dugu ditugun emisioien azpitik, oso azpitik emititzeko. Eta kezkak ulergarria dira, baina ez dakit, lasaitasun puntu bat ere bai, ni ez naiz ez dakit agian hortan egokiena, baina guk ez dugu ikusten horlako kezka arrazoirik. Donostiako udalak Antondegin surf parke bat eraikitzeko proiektua bertan bera utzi du. Udane, azaldu guzu. Gipuzkoako Aizarnazabalgo surf parkea Donostian birlokalizatu nahi zuten Antondegi parkean 6 hektareako urbanizazio proiektua litzateke, baina gaurkoz jakin berri da Donostiako udalak inguru hori babestu nahi duela eta beraz proiektu hori bertan bera geldituko dela. Horren aurretik ere bazen beste proiektu bat, 3.000 etxebizitza egin nahi ziren Antondegin, baina 2016an bertan bera gelditu zen proiektu hau. Gaurkoz beraz, esan bezala, landa eremu hau babestu nahi da eta proiektu horiek bertan bera geldituko dira. Duela aste batzuk jakitera eman zen Donostiako udal gobernuak Antondegiko muinoan landa eremu gisa sailkatzearen aldeko apustu sendoa egingo duela. Erabaki horrek 2020ko amaieran iragarritako olatu artifizialen igerilekua eraikitzeko proiektua bertan behera uztea dakar. Olatu artifizialaren zen Antondegi eremurako udalak zuen proiektu aktibo bakarra. 3.000 etxebizitza eraikitzeko proiektu bat ere egontzen aurretik, baina urte batzu geroago blokeatua zegoen Donostialdeko 2016ko lurralde plan partzialaren bidez. Azken proiektuaren helburua zen Wave Gardenek Aizarnazabalen duen instalazioa Antondegi muinoan birlokalizatzea, non eta Donostian urbanizatu gabe dagoen eta balio ekologiko handia duen muino bakarrenetako batean. Udal gobernuak aurreratu zuen informazioaren arabera, Antondegin olatuen igerelokoa eraikitzeak 6 hektareako urbanizazioa ekarriko zuen muinoaren gainaldean, 6 futbol zelaien tamaina baino handiagokoa, eta ibilgailuentzako sarbide berriak ere eraiki beharko zituzten. Udalak proiektuaren berri eman zuenean talde asko mobilizatu ziren, proiektua hainbat aldetatik kaltegarria zela salatuz, ekologistak, auzo elkarteak surflarien kolektiboak edota baserritarrak esaterako. Horrela sortu zen Antondegi Berdea kolektiboa, herritarrei udalak proposatutako proiektua hiriarentzat positiboa ez zela ikusarazteko hainbat ekimen koordinatu eta antolatzeko helburuarekin. Azken berrien arabera baina Antondegin surf parke bat eraikitza baztertu du Donostiako udalak, landa lur gisa birkalifikatuko baitu eremu hori. Sektore horretatik funtzionaltasun ekologikorako egune interesgarri bat igarotzen da, Gipuzkoako azpiegitura berdearen sarea osatzen duena. Beraz, ingurunearen balio naturalista mantentzaren aldeko apustua egingo da. Horrela Antondegik nekazaritza eta abeltzaintzako erabilera nagusia izango du. Trantsizioko landa paisaia, zuhaiztiak, ekosistemen hobekuntzarako eremuak eta erreken babesa. Palestinako banderak gutxi iraundu Baionako Santi Spiritu zubiaren gainean. Ez du haizeak bota eta ez da ezein presio politikoren ondorioa izan. Hala baieztatu du David Toiz herriko etxeko zerbitzuburuak. Haren arabera bandera lasterregi ezarria izan da Jean René Etxegarai auzapezak agindu gabe. Administrazioaren akats bat izan dela iragodoki du, baina ez du zehaztu nahi izan nork hartu zuen erabakia eta norka agindu zien herriko etxeko teknikariei bandera sartzea. Gazan gertatzen ari den sarraskia ikusirik munduko hainbat lekutan ekintzak antolatu dituzte azken hilabetetan Israelek erasoaldia amaitu dezala eskatzeko eta Palestinaren aldeko aldarriak plazaratzeko. Atzo adibidez Uribe Kostako Kalas elkartasun taldeak Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitza hartu zuen. Palästina, großer Zionismen, lebe, lebe, lebe Palästina, lebe, lebe, lebe Palästina, lebe Palästina, großer Zionismen, lebe Palästina, großer Zionismen, die Palästina, die Haruna Juren, lebe Palästina, Opresa tu libertad, och hela världen känner till vår jord.
Lan munduan, Nafarroan Foru Ogasuneko sindikatuek elkarretaratze eta grebagunak deitu dituzte ekainaren 12an eta 19an urrenez urren. Foru Ogasuneko AFAPNA, Comisiones Obreras, ELA, LAB eta UGT sindikatuek bat egin dute elkarretaratzean ekainaren 12ko elkarretaratzearen eta ekainaren 19ko greba egunaren berri emateko. Sindikatuek salatu dutenez, legegintzaldi honetan langileen batzordeko ordezkaritza sindikala erabat gutxietsi da. Elako Mikel Uhartek Nafarroako gobernuari egin dizkioten eskakizunak azaldu ditu. Ekainaren 12rako beste konzentrazio bat antolatu dugu eta ekainaren 19rako greba deitu dugu. Gure aldarrikapen nagusiak produktibitate osagarria langile guztiei edatzea, lankargen azterketa, behin-behinekotasuna murriztea, eta zergadunarentzako eta arreta eta ikuskaritza zerbitzuetan langile kopurua igotzea dira. Gainera, lan baldintzak hobetuz, zerbitzuaren kalitatea indartu egiten dela uste dugu. Foru Ogasuneko egungo lanak konplexutasun handia duela nabarmendu dute. Erronka berriei aurre egin behar diete eta ikusten dute ez direla negoziazio horiek hastenez zerbitzu publikoaren prestazioa hobetzeko. Ez da langileek eskatzen dituzten lan baldintzak hobetzeko ere. Ez da soilik hobekuntza ekonomikoa, baizik eta lankarga dimentsionatzea. Diotenez, jendearentzako arreta hobetzea edo iruzur fiskalaren aurkako borrokan eraginkortasunean hobetzea baizik. Horregatik, negoziazio serio eta erreal bat hasteko. Araban, erresidentzietako patronalaren ustez, Arabako Foru Aldundiak du hitzarmena negoziatzeko ardura. Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioen hitzarmena negoziatzeko maila bildu da ELA eta LAB sindikatuek eskatuta. Urteko 19.600 euroko gutxieneko soldata, lanaldien murrizketa 1.500 eta 92 ordura, legea ez aplikatzeko klausula eta lanerako osasuna eta lizentziak hobetzea bermatuko dituen hitzarmen bat aldarrikatzen dute Arabako egoitza eta etxebizitza komunitarioetako langileek. Aldarrikapen hauen aurrean, sektoreko patronalak bere ardura ukatu du hitzarmena negoziatzerako orduan. Arabako Foru Aldundiaren gain negoziaketak egiteko erantzukizuna jarriz. Gauza korrela, sindikatuek Aldundiko gizarte politiketako sailari biltzeko eskaera eta akordioan negoziatzeko bitartekoak jartzeko eskaera egin diote. Akordiorik gabe amaitu da autoglas glabista ixteko erregulazio espedientearen kontsulta fasea. Laudioko glabistaren enplegu erregulazioko espedientea negoziatzeko prozesua ekainaren 3an amaitu da inongo akordiorik lortu gabe. ELA sindikatuak adierazi duenez, ez da inolako negoziaketarako borondaterik egon Guardian eta Partner Capital taldeen eskutik. Autoglas glabista enpresa, Guardian taldeko parte izan dena 2020 arte hartzeko dunen konkurtsoan dago. Pasaden urtean, konpainiak langile guztien kontratuak iraungiko zituen enplegu erregulazioko espedientea aurkeztu zuten. Bertako 254 langilei eraginez. 2023ko urriaren 18an Gasteizeko merkataritza arloko epaitegiak 10 eguneko epea eman zien Guardian eta enpresa erosi zuen Partner Capitali salerosketa dokumentua aurkezteko. Dokumentua ekainaren 3an bertan aurkeztu du Guardianek. Sindikatuaren arabera, prozesua nahita motelduz eta langileak kaltetuz. Ekainaren 18an, autoglasen konkurtsoaren balizko erruduntasuna aztertzeko helburuarekin, ahozko ikustaldia egingo da Gasteizeko epaitegietan ELA sindikatuak eskatuta. Kiroletan, Garazi Murua atletikeko jokalariak futbola utzeko duela azaldu zuen atzo, 10 denboraldiz maila gorenean 178 neurketa jokatuta. Kalean, eskolan, herriko taldean. Garai batean neska eta emakumeentzat pentsaezina zen horrekin egiten nuen amets, bizi-bizi. Gure aitzindariek zabaldu zizkiguten ateak, oztopoak orabera. Segituan ikasi nuen gure errealitatea oso bestelakoa izango zela, baina etxeko taldean lehen mailan jokatzea posible nuela sinetsia nuen, beste batzuek erakutsi zidatelako bidea.
Nire ametxik ederrenetan ere ez nuen imaginatuko bizi izan dudana. 14 urtez atletiken, 10 denboraldi lehen mailan, txapeldunen liga jokatzea, liga titulo bat irabaztea. Hemen hasi eta ezin naiz, garaipenak ospatu ditugu eta une gogorretan negar egin dugu. Zorionekoa ni, ibilbide hontan zehar izan ditudan bidelagun paregabeengatik. Egiari zor, badu xarma berezi bat gizarte aldaketa sakon baten parte izateak. Emakumeen eta berdintasunaren aldeko borroka zelaitik kanpo bultzatzeak. Bai guk, bai ondorengo belaunaldiek kirol parekideago batez gozatzeko. Aitortza berezia merezi dute zentzu honetan gure zaleek. Beraien babesik gabe, emakumezkoen kirolaren bilakaera ez baitzen posible izango. Nire futbol ibilbide profesionala hemen bukatzen da. Beste emakume gaztek hementsuek hartuaz nire lekukoa. Sinistu ametxetan, izan goberna ezin. Botak ez dira eskeitzen, oinordetu egiten dira. Ni Karezko marraren bestaldean, armailan izango nauzue bidelagun, jendartean. Mendiprobetan Gasteizko mendiak probaren 16. edizioa ekainaren 15ean izango da. Ekainaren 15ean izango da Gasteizko mendiak probaren 14. edizioa. 1000 korrikalari elkartuko ditu lasterketak. Gasteizko hegoaldeko gailur esanguratsuenetakoetan barrena. 72 kilometroko ibilbidea osatu beharko dute, gehienez 14 ordutan. Besteak beste, Arraialde, Almurrain, Arrieta edota Ezkibel bezalako tontorretatik igaroko dira parte hartzaileek. Edizio berezia izango da urtengoa. Izan ere, proba antolatzen duen Manuel Iradier Txangozale elkarteak 75. urteurrena ospatzen ari da 2024an. Elkartearen lehenengo urteetan egindako proben filosofia mantendu dute urte luze hauetan zehar. Naturaz gozatzea eta zaintzea, txangoztaletasuna eta mendiko kirolak sustatzea hain zuzen. Natura eta kirolaz gain, konpromiso soziala ere badago Manuel Iradier Txangozale elkartearen filosofian. Arabako elikagaien bankuarekin elkarlanean arituko da aurtengo edizioan, eta anoa puntuetan kontsumitzen ez diren elikagaiak emango dizkie. Astebete eta gutxi falta da lasterbideanen azken ediziorako Abadiñon izango da ekainaren 14 eta 15ean. Handi Dualdez gain, taloratuko diren lagunak hauxe dira. Jon, Onintza Azkarate, Itziar Navarro, Manes Pagola eta Teresa Jareño, Xaberra Murisa, Eñote Lorrieta, Inés Osinaga, Aitu Urega, Igor Lortza eta Josu Zabala, Mirena Murisa, Joseba Tapia eta Okerri lanetan Ainhoa Urien. Elkartasun giroan burutuko den gaualdia ederra izango da. Herri bat erditzea, gauza gatxadaino, gatxago, ni joan gabe, mendikaraino. Kultura gaiei helduz, berri dugu Iratia Gerazkonaga. Kaldearte, kaleko arte, nazioarteko erakustaldia, asteburu honetan ospatuko da Gasteizen. Gasteizko hainbat tokitan. Ekainaren 7tik 9 da bitarte beraz, 18. edizio honetan 31 konpainia bilduko ditu Kaldearte jaialdiak eta 82 ikuskizun eskainiko ditu 3 egunetan zehar. Ostiralean esaterako, ostiral honetan, arratsaldeko 6etan Memoriaren plazan Olvido Flores izango dugu. Objektuen hizkeraren bitartez, Olvido Flores narratzaileak edertasun mingotz bati buruz, poesiari buruz, zirkuari eta gerrari buruzko historia kontatuko digu. Eta ostiralean baita ere, gauko 11etan, Santa Maria plazan, Maite Gebara konpainiaren susto izango dugu ostiralean eta larun batean baita ere. Suston, 4 komediantek beldurrezko gaztelu batean egiten dute lan, baina dagoeneko ez da ia inor bertaraino iristen. Aspalditik diru kontuak ez aizkie behar bezala ateratzen eta beren bizibidea arrisku bizian dagoela kontatuko digute eta ia zer egiten duten hortik ateratzeko. Kaldearteko produzitutako ikuskizuna dago. Larun batean, eguerdiko 12etan, Foru plazan hortzmuga izango dugu. Agurea, urpekaria eta itsasoa ikuskizunarekin. Historio honetan itsasoak 2 pertsona ez ezagun elkartuko ditu. Eta ikasketa pertsonalean eta tolerantzian oinarritutako abentura dela adierazi dute egileek.
humorez jositako abentura hain zuzen. Kaleko ikuskizunik onenaren 2024ko Max sarietarako dago izendatua hortz mugaren ikuskizun hau. Larunbatan 12:00 eta 6:00 kaleko ikuskizuna izango da, ikuskizun ibiltaria Aiotz plazan, hasita Aiotz plazan kokatu dute hasiera Zurrunka konpainiako Bira kolore izeneko ikuskizun hau. Txontzongiloak dira testurik gabe. Eta arratzaldean 8:00 Probintzia plazan Ertza dantza talde izango dugu, Otenpodiz izeneko dantza piezarekin. Ondoren 11:00 eta 7:00 uraren lorategi sekretuan Traka Matrakaren Matraka Kulinari Center, aurrentzako ikuskizuna. Amaitzeko beste bat aipatzearen, igandean, arratzaldeko 7:00 eta goizeko 11:30 Kataluniatik datorren Joan Katala interpreta izango dugu, interprete ezaguna, batez ere bere obrengatik Guggenheimera izan genuen duela gutxi, Idiofona ikuskizun bereziarekin etorriko da Kaldeartera. Ikusle talde batek parte hartu eta jolastu egingo du bere ikuskizun honetan, aire librean nora ezean ibiliz eta instalazio plastiko eta soinudun bat sortuz. Beraz, mugimenduen eta objektuen manipulazioen artisau lan eszenikoa dela, esan dezakegu. Edo nola ere, egitarau osoa duzue eskuragai Kaldearteren web orrialdean. Eta antzerkiarekin jarraituz, Aleka antzerki taldeak Koltxoi azpian antzeslana estreinatuko du ekainaren 8:00 larunbatean, Pasaian. Fikziozko personaia baten bizitza ezagutuko dugu obra honetan, eta feminismoaz, abortatzeko eskubideaz eta beste hainbat kontuz hitz egiteko, edo hitz egingo dute, hitz egiteko aukera izango dute, bertaratutako interpretek taula gainean. 4 urte luzez, Mimo handiz lanean aritu ondoren, Aleka antzerki taldeak azkenean erakutsiko du antzeslan hau. Eta Koltxoi azpian jarri dute izena, azkenean horrekin ere baduelako zerikusia gaiak berak. Bi emanaldi iragarri dituzte, egun berean bata arratzaldeko 6:00 eta bestea 8:00 larunbatean esan bezala, 6:00 eta 8:00. Antzeslanak pandemia garaian du sorburua, protagonistak zaintza behar du, bertan agertzen protagonistak, eta bere bizilagunak dira lagundu dezaketen bakarrak. Eta hortik aurrera, bizilagunek Toñi, deitzen da persona, Toñiren bizitza ezagutuko dute, eta historian zehar bidaiatuko dute ikusleek Pasaiako bakailu lehen arrantzalak ezagutuz, Basauriko gertakizunak, eta ezagutuz eta taularatuz. Eta Pasai Antxo agertoki biziduna bihurtuko da ostegunetik aurrera eta igandera bitarte, hau da ekainaren 6 eta 9 jaialdi batean. Jaialdi hau tokiko eta eskualdeko talentuaren erakusleio izateaz gain, proiektu eta dantza estilo berrien katalizatzaile ere bada edo izan nahi du, ezta? Jaialdi honetarako egitarau oparoa prestatu dute antolatzaileek. Alde batetik Euskal konpainien ikuskizunak izango ditugu. La Sala, Let Siluet, Kukai eta Elirale. Eta bertako dantza eskolak Iker Murillo Estudio 24 eta elkartasuna ere izango dira. Horrez gain, dantza estilo desberdinak sustatzen dituzten elkarteak. Donostia Lindy Hop, Unity Hip Hop Lab elkartea izango baititugu bertan ere. Ekintza eta ikuskizun guztiak doakoak izango dira, komunitate osoaren parte hartza eta sarrera errastea dutelako helburu antolatzaileek. Aurten jaialdiak 22 ekintza izango ditu, guztira 8 dantza konpainia profesional eta 3 koreografo berrien piezak barne. Eta dantza zinemaren film labur baten estreinaldiare izango da. Antolatzaileek nabarmendu dutenez, jaialdia arte mugimenduen erreferente bihurtuz doa apurka-apurka, udalerriko eta kanpoko publiko leiala erakarriz, eta esan bezala, dantza estilo anitzak ezagutzera emateaz gain eta prestigioa duten konpainien erakusleio izateaz gain, proiektu berrien katalizatzaile ere izan nahi du jaialdi honek. Eta bukatzeko, larunbat honetan, ekainaren 8 izango da, 4. senyora sariketa nun eta Portugaleten, ezkerraldean, Bizkaiko ezkerraldean. Emakumeen eta hegemonikoak, ez diren gainontzeko identitaten ikusgarritasuna du helburu senyora sariketak, dakigunez, eta 8 bertsolarik hartuko dute parte aurtengo edizioan.
Aurten egun bakarra izango du sariketak, beste batzuan luzatu ditan, aurten egun bakarra izango du, eta horregaitik goizetik hasi eta arratzaldera bitarteko egitaraua antolatu dute larunbat honetarako Portugaleten. Goizean 12:00 bertso poteoa izango da, alduntze bertso eskolako kideen eskutik Izargorria tabernan hasita. Baskaria izango da ondoren Portugaleteko merkatuan, eta Baskaria arratzaldeko 12:30. Bertan izango da arratzaldean, baita ere, bertan toki berean, 5:30 sariketa bera eta 8 bertsolari hauek arituko dira kantuan. Aira Aizpurua Ibargarai, Jone Uria, Albizuri, Maialen Arkizu, Ane Suazu Bizkar, Araitz Katarain, Ibai Lekuona, Eukene de los Aires Amundarain eta Irati Majuelo. Gai jartzaile lanetan Idoia Ansorandia Kareaga ibiliko da, eta esandakoa gogoratu, arratzaldean luzatuko dela, goizetik hasita arratzaldere bitarte, senyora sariketa, larunbat honetan Portugaleten, eta belaunaldien eta lurraldeen arteko aliantzak ikusteko, eta belaunaldi eta lurraldeen arteko aliantzak sustatzeko eta irudikatzeko garaia edo momentua izango da. Aurten gainera kate horratzak ditu irudi sariketa honek antolatzaileen hitzetan, kate horratza senyora guztiak ordezkatu ditzaken tresna delako, ezta? Zorrotza eta denak elkartzeko balio dezakena aldi berean. Amaitzeko Baskarian izena emateko inprimaki bat bete beharko da, eta sariketarako sarrerak beriz Portugaleteko merkatu sarreran, merkatuan bertan, eskuratu izango dira borondatearen truke. 25 urte igaro dira Egainak eta Arizaso Kalgortako San Nikolas plazako balkoietatik kantatu zutenetik. Aurten ekainaren 14an, 9:30, arratsaldeko 9:30, Maiale Lujanbio eta Etxaun Lekue bertsolariek kantatuko dute Algortako Portu Zarreko Etxetxu plazako balkoietatik, balkoitik balkoira bertso saioaren 26. edizioan. Amets balkoi bat ederra duzu, jazu bezalako xea, baina alturan nabarmena da, ez dela zure etxea. Beraz bistan ikusten da enaizela etxekoa, horra ateko markoak nolako eskeletoa. Tipula eta piperrauekin atrakzioen zepoa, baina uste dut hemengo batek moztu nahi didala lepoa. Abian da Arabako pintxoaren aste nagusia, lurralde osoko eta 8 ostalaritza lokalek hartuko dute parte. Martxan da Arabako pintxoaren astea. Lurralde osoko 28 ostalaritza lokalen arteko lehia jokatuko da astelena eta igandea bitartean. Horietako 8 aukeratuko ditu epaimaiak, final handira sailkatuko direnak. Originaltasuna eta teknika, ekoizlea eta estetika, bideragarritasuna eta balio gastronomikoak izango dira epaileek kontuan hartu beharko dituzten irizpideak. Epaimaiak hautatutakoekin batera, herri bozketan babes handiena jasotako pintxoa ere finalista izango da. Aurten gainera, berrikuntza bezala, bozketa prozesuan parte hartzen dutenen artean sari bat banatuko da zozketa bidez. Final handia ekainaren 11an izango da. Pintxoa zuzenean prestatu beharko dute sailkatutako sukaldariek. Horien artean, 3 sari banatuko ditu epaimaiak, urrezko, zilarrezko eta brontzezko pintxo sariak hain zuzen. Honekin batera, sari berezi bat banatuko da ere, pintxo herrikoia bezala hautatuta ateratzen den mokaduarentzat izango dena. Arabako pintxorik hoberenak dastatu ahal izango ditugu pintxoaren astearen edizio berriarekin ekainaren 9 arte. Laugarren liburu azoka antolatu dute aste honetan Iruñean, adi. Nafarroko laugarren liburuazokak maiatzaren 31an hasi zuen bere jarduera programa, eta ekainaren 9 arte iraunen du erkidegoko hainbat kulturgunetan. Iruñeko Gaztelu plazan Nafarroko liburu den estandak daude, baita hainbat jarduera ere.
Besteak beste, liburuaren aurkezpenak, tailerrak, aleen sinadura edo ipuin kontaketak. Ordutegia 10:00 ordu bitara eta 5:00 9:00 izanen da azokak iraungo duen 10 egunetan. Diego de Haro liburudenden elkarteak antolatzen duen azokak Nafarroako gobernuaren laguntza du. Eta horri esker, 4. urtez jarraian literatur topaketen programa bat egin da 12 liburutegi publikotan, 2 ahotsetara izenburupean. Lurralde osoko herrietako liburutegiak aukeratu dira topaketa horien agertoki izanen direnak. Aurten, nobedade gisa, liburuaren munduko beste profesional batzuk ere gonbidatu dira. Ilustrazioa, musika, edizioa, idazleekin askotariko gaiei buruz hitz egiteko. Ohikoa izanen da hainbat egilerekin liburuak aurkeztea eta sinatzea, goizeko zein arratsaldeko saioetan. Ekainaren 7an, Txarobegek moderatuta mahai inguruaren izenburua idazketa terapia gisa izanen da. Azken 3 mailak ekainaren 8 eta 9 asteburuan eginen dira. Liburu azokak gainera hainbat tailer proposatzen ditu, helduentzat zein haurrentzat. Azkenik aurtengo egitarauak hainbat ibilbide gidatu egiteko deialdia egiten dio publikoari. Hainbat dira irakurtzaren onurak burua garatzen laguntzen du, empatian ere badu eragina, hitz egiteko kapazitatea garatzen du eta bakarka zein taldeka egin daiteken ariketa da. Horren erakusle Gasteizko Azpimarra taldea. Eta 2023ko udan jaio zen Azpimarra irakurle taldea Gasteizko gaztetxean, irakurtzeko nahi adina denbora aurkitzen ez zuten gazte talde batek bultzatuta. Hasiera batean izan zen lagun batzu bildu ginen eta ikusten genuen beti geneukela preokupazio erdina edo inkietude erdina eta irakurrineko genukela gehiago, baina ez genuela nahi beste irakurtzen, ez geneukalako denborarik edo zer. Eta pixka eta hasiera batean aitzakia bezala geure burua derigortzeko irakurtzera sortu zen ideia hau eta baita ere geneukalako interes berezi bat, literatura konkretu batean edo, bai literatura tradizio iraultzailekoa edo orokorrean konpromiso sozial batetik edo errealitatea ulertuta eraldatzeko nahi batekin idatzitako literatura irakurtzeko gogo batetik sortu zen. Ordutik hilabetero elkartzen dira 15 gazte inguru ikuspuntu sozialak dituzten liburuak eta egileak irakurtzeko. Taldea egonkortu heinean, irakurketa saioak baino gehiago egitearen ideia sortu da. Antolatu du ekainaren 6ko literatur jaialdi bat, gauza pixkat esperimentara, ez dugu urteko inorrez garela sekula olako jaialdi batean izan. Bai joan garela talde bat edo egonkortzen eta pixkat ideia aspaldi sortu zen, eta azkenan motibatu gara horrelako zerbait egitera, publikoagoa edo jende gehiago biltzen duena, baita ere gure motivaziotik abiatuta. Poesia mailu bat da literatura jaialdia antolatu dute ekainaren 6ko. Gabriel Arestiren esaldia iparorra atzartu dute literaturaren funtzio sozialari buruz hitz egingo duen jaialdirako. Bai, nik uste horreza artea eta poesia ulertzeko erasko daude, ulertu daiteke artea, artea egin daiteke merkaturako, diru irabazteko, artea egin daiteke entretenimendurako eta beraz nolabait ebaziorako, eta arte egin daiteke baita ere borrokarako edo irautzarako. Eta gu pixkat mai gainean jarri nahi genuen artearen azken ulerkera hau, tortarako hartu dugu Arestiren olerki famoso horren esaldi hori. Eta ez dakit, eta pixkat igual baita ere aurre iritzi batzuk kentzeko eta hola, eta horri buruz jardungo gara mai inguruan espero dut, baina ez, jende batek pentsatzen dula artea politiko izateagatik, baina nolabait ez dela hain arte ona edo galdu egiten duela artearen partetik, eta guk ez dugu ala uste eta aldarrekatu nahi dugu baita ere, ez dakit, artista hon asko egon direla konpromisoa zeukatenak, eta ez dakit, askatasun eta berdintasunaren alde egin izan dutenak historian zehar. Egun guztia ekimenez bete dute. Goizean itzulpengintza tailerra egingo dute. Ikuspuntu teoriko zein praktikoa izango duena. Arratsalderako ipuin kontalaria eta poesia mikroirekia antolatu dute. Baita literaturaren izen handiak protagonistea izango dituen mahai ingurua ere. Mahai inguru bat, duen izango ditugun Uxoa Paulaza, Joseba Zerrenandia eta Martin Bidaur. Eta horrei hitzen dugu pixkat gure taldean gure hartan hitz egiten eta interesgarrak iruditu zaizkigun hainbat auziri buruz literaturaren inguruan eta bar. Poesia mikroireki bat,
hor gonbidatzen dugu edozein parte hartzera, bai gai bezala aukiko duela, poesia mailu bat da, hori ez duelako aipatu, baina hori da pixka bat jaialdiaren lema eta horren inguruan, horren bueltan egongo dira antolatu ditugun gauza diferente guztiak. Aipatza ere mikroirekian zuzeneko musika izango dugula, eta nahi dugu giro polit bat sortzea ere edozein animatu dadin errezitatzera. Fanzineak saltzeko postua, kartel erakusketa, musika zuzenean, askotariko jarduerak burutuko dituzte gaztetxean. Gure liburu bilketa bat, Zabaiako presoei bidaltzeko, zein motatako liburuak, etxean ditugunak edo, bakoitzak jakingo nondik ateratzen dituen liburua, baina ekarri eta hori bidaltzeko presoei. Gazteek ere literaturarekiko interesa dutela aldarrikatu nahi dute jaialdiarekin, honen funtzio soziala erdigunean ipiniz gainera. Ez dugu hitzontzik-eriarik nahi edo hemen artearen alabantzarik nahi bere horretan. Artea nahi dugu gauza konkretu aterako dela esan dugu bezala. Erraminta bezala, mailu bezala. Hori da. Zetak taldearen 5. urteurreneko kontzerturako sarrerak abiadura handian saldu ziren atzo, goizeko 8 jarri zituzten salgai urtarrilaren 4 izango den mitoaroa kontzerturako sarrerak eta 9 minututan pistako sarrera guztiak agortu ziren eta gero beste guztiak. Taldeak data berri bat iragarri du urtarrilaren 3 ere joko du. Zetak taldeak beste kontzertu bat iragarri du 2025ko urtarrilaren 3rako. Atzo berehala urtarrilaren 4rako sarrera guztiak saldu ostean. Zetakek denbora errekorrean saldu ditu urtarrilaren 4an Nafarroarenan ospatuko den makrokontzerturako sarrera guztiak. Atzo goizeko 8etan sarrerak kaleratu ziren eta 9 minututan bukatu ziren pistakoak. Berehala agortu ziren beste guztiak. Mitoaroa izena jarri diote ikuskizunari eta Peio Reparaz Zetakeko kidearen arabera musika taldeak inoiz izan duen mugarririk garrantzitsuena izanen da. Parte hartzaile guzti hauekin gauza ederra sortzera goazela uste dut, hortan sinisten dut. Sinisten dut errazagoa dela Nafarroa Arenan kontzertu bat ez egitea, Nafarroa Arenan kontzertu bat egitea baino. Azkenean gu Nafarrak izanik eta proiektua Zetak euskaraz den horretan, normalean ohikoena ez da izaten alako leku handietan egitea kontzertuak eta gutxiago Nafarroan, ez? Zetakek hainbat talde gonbidatuko ditu, besteak beste Unenuko Momoxorroak, Lantzeko Joaldunak, Altsasuko Momoxorroak, Iturengo Joaldunak eta bar. Erramun Martikorena ere bertan izanen da. Sarrerak bihar ekainak 6, osteguna goizeko 8etan jarriko dituzte salgai 34,5 eurotara. Bihar ekainaren 6an arratsaldeko 7etan egingo da Gasteizko Jazuinak ziklo kontzertu benefikoa. Urtero elkarte batentzat dirua biltzea da helburua eta aurten sarreren salmentaren irabaziak minbiziaren aurkako Arabako elkartera bideratuko dira. Sergio de Lope Quintet taldea eta Sara Jimenez dantzaria izango dira Jazz Uinak Irian Barrena jaialdiaren ongintzan kontzertuaren protagonistak. Ostegunean izango da ikuskizuna Jesus Guridi Kontserbatorioan eta sarrerekin biltzen den dirua minbiziaren aurkako Arabako elkartearentzat izango da. Flamenkoa eta jazz estiloak bateratzen dituen musikaria da Sergio de Lope. Flamenko maisuetan inspiratuta, hainbat musika legatutan zehar igarotzen da bere estiloa, artearen bitartez aske izateko konbita luzatuz. Sara Jimenez flamenko dantzaria izango du bide lagun. Estilo estetikoa duen dantzaria da, Sergio de Loperen musikarekin primeran bat egiten duena. Musika eta dantzaren bitartez gogoratu, sentitu, adierazi eta partekatu dezagula ematen du aditzera. Gizaki egiten gaituzten ekintzak hain zuzen. Bi artista hauek batera ikusteko aukera emango du Jazz Uinak jaialdiak. Ekainaren 6an arratsaldeko 7etan Gasteizko Jesus Guridi Kontserbatorioan. Laborantza ekologikoa eta musika uztartuko dira ekainaren 22an itsason udako baserriko uztan. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakiak dastatzeko eguna izango da. Ekainaren 22an baserriko uzta ekimenaren edizio berri bat hartuko du Gipuzkoako itsaso herrian dagoen Urteaga Urkulegi etxaldeak. Laborantza ekologikoa eta musika uztarturik jaialdi benetan berezia izango da.
Euskal Herriko ekoizle ekologikoak batzen dituen EH kolektiboak antolatu du. Agroekologia ezagutzera eman eta eredu horren alde komunitatea indartzeko helburuz. Ingurune natural ederrean garatuko da jaialdia. Aizkorri, Txindoki eta Goierriko herri muino zein belazen panoramika ageri baita Urteaga Urkulegi etxaldetik. Baratza ikusi, musika entzun, natura usaindu, esperientzia ukitu eta bertako jakiak dastatzeko eguna izango da. Gertutasuna zutabe duen egitaroan goizeko 10:00 bizita gidatu bat egingo da etxaldea eta bertako ekoizpena zuzenean ezagutzeko. Ondoren Jon Maia, Gorka Hermosa eta Peio Ramirezen kontzertuarekin gozatu ahalko da. Areto eta plazetako ohiko eszenatokietatik aparte, oraingoan landa eremuan jardungo dute musikariek, formatu xume eta intimoan. Eguna borobiltzeko bertako produktu ekologikoekin osatutako lagunarteko bazkaria egongo da. Izena emateko epea irekita dagoeneko. ubebikoitza ehkolektiba.eus webgunean eman behar da izena, eta 30 euro balio du egun osoko sarrerak. 6 eta 12 urte tartekoek 15 euro eta 6 urtetik berakoek doan. Zuk ere joan nahi baduzu ekainaren 16 arte eman halko da izena. Eta baserriko uzta ekimenean zentratu EH kolektiboaren eta paperezko kontzertuak ekimenaren elkarlanetik jaio zen 2017an. Geroztik hainbat etxaldetako esperientzia ezagutzeko aukera eman du, eta musikari ugarik parte hartu du. Aurreko edizioetan esaterako Anari, Mikel Urdangarin, Petxi, Mize, Uger, Ruper Ordorika eta Sendarineko aizpak igo dira landa eremuko holtza berezia honetara. Amaierara heldu gara, bihar izango gara bueltan, berri gehiagorekin bestela badakizue sartu 11.eus atarian ongi izan.